Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herriz Herri programara. Gaurko hontan Malerrekako bailarara hurbildu gara eta Iturengo herrian gaude. Agian herria ezaguna egingo zaizue Iturengo arotza abestiagatik edo bertako inauteri zein joaldunengatik. Baina gaurko hontan Ituren pixka sakonago ezagutzeko aukera ezin hobea izango dugu. Beraz, zuek ere hobeki ezagutu nahi baduzue, zatozte gurekin. Eta Javier bere hauekin gaude, orain herriko plaza ondoan, bera herriko alkatea dugu. Kaixo Javier, zer moduz? Kaixo, egun on, ongi, momentuan ongi gaude. Bueno, konta iguzu Javier, urte aunitz daramazkizu alkate lanetan Iturenen? Ez, oraindik denbora gutxi dauket, 4 urte egin ditut zinegotze eta gero joan den urtean abenduz geroztik nago alkate. Abenduan egin duen taldea eta abenduz geroztik nago alkate, bai. Orduan alkatetzera iritsi eta urte berexia tokatu dena batian, ez dala? Bai, hala da bai. Hala da bai, urte berexia eta saltsa handiakin eta COVID historia honekin, bueno, lana gehiago, pixka bat lana gehiago. Konta iguzu ez dakienarendako non dago kokatua Ituren herria? Bueno, ba, Ituren, bueno, naparrak eta jakingo dute, baina bueno, Naparran, Malerrekako erreka hontan dago kokatua, Baztandik hurbilean, eta bueno, toki polita bat. Eta zenbat biztanle ditu Iturenek gutxi gora behera? Biztanlek 520 inguru horretan dabila orain. Orduan herri nahiko koxkorra da, eta betidanik eduki du biztanleri kopuru hau edo azken urteetan igoera edo jaitsieraren bat nabaritu duzue? Bueno, lehen urte askotan biztanle gehiago izan behar zituen, eh? Orain, inguru honetan dabila aspaldixkoan, eh? 500 eskaxak, 500 pasa, orain pixka bat goratu egin da. Baina azkeneko urteotan pixka bat goratu egin da, orain ez dakit, igual 20 erran dut, 520, igual pixka bat gehiago ere izango dira, momentu honetan. Eta herriak ze zerbitzu eskaintzen dizkio bertako herritarrei? Bueno, herriak, zerbitzuak, bueno, udala badaukagu bertan, udala zerbitzua bertan izatea bentaja handia da, eta beti zerbitzu hurbila eta ahal den ahuduna egiten ditugu gauza guztiak, eta gero zerbitzu bezala, badaude, bi herriko ostatu, Aurtizan bat, Aurtizko auzoan, bestia hemen herrian, eta gero ostatuak badaude beste bi ostatu, Aurtizan beste bat, hemen beste ostatu bat, badago aparta hotela bat ere badago egina, eta gero, denda Aurtizan badago denda txiki bat, Ituren ere bai, farmazia ere badago, eta ez dakit holako zerbitzuak, nahiko ongi gabiltza zerbitzuen bide aldetiken. Orduan alde hortatik herrian bizi eta herrian kontsumitzeko aukera badago, ezta? Bai, bai, bai. Herrian bizi eta kontsumitzeko aukera denetik badago, ja. Zuen udala imajinatzen dut ez dela oso udala handia eta bertze komunitate batzuekin ere lanean arituko zaretela izan ura edo zaborraren kudeaketarako, ezta? Bai, mankomunitatea, Malerrekako mankomunitatearekin, lan egiten dugu, eta bueno, hor, denetik, zaborra, ur hornidura, orain dena ura hornitzen dugu orain, Zubieta, Ituren, Gorreaga, Doneztebe eta Sunbila denak depositua daukagu, eta hor ere dena hor dago. Malerrekako mankomunitateen bitartez egiten dugu. Elkartu egiten zarete denbora batetro Malerrekako mankomunitatearekin edo nola izaten da zuen hartu emana? Bueno, ba, hor, langileak badaude ez, eta bueno, beti antolatzen dute bilerak, eta bilerak noiz nahi izaten ditugu ez, ba, tin, komisio batukuk, besti besteakuk, eta bueno, hemen lanak pixkat partitua ditugu, zinegotzi tartean, eta hola, bakoitzak bere ardura du, eta bueno, horretan ba, hola moldatzen gara ez, mankomunitatean, bilera egiten dire, handik antolatzen dire gauzak, gero herrira ekarri eta herrian moldatu. Herriak ere bere eskola propioa badauka eta berria egiten ari zarete, ezta? Bai, egia da, ba, eskola hemen herriko etxean dago, eta udala, eta eskolak denak bigarren lehenbiziko solairua eta bigarren solairuan dire, eta orduan seguritatez eta, ba, ez dago oso ongi, eta aspaldieko urtetan eskatu zen. Eta orain dela 2 urte, o, ja eman zuten, ja, erran zuten ja bar gobernuk ja egiten zuela eskola berriak, eta ba, aurten hasia dire, bueno, joan den urtean hasia ziren, baina, bueno, luzatzen doaie, zergatik hemen izan du da lur gotxe bat izan du da, eskolak egiten ari zireliken desmonte txiki bat egiten ari zen, eta lurra etorri zen, eta pista ere, ameztiko pista arriskuan jarri zen, eta horrek gibelatu du pixkat, bestela ja eskolak ja martxan behar zuten izan, eskola berriak. Baina horrek gibelatu du, eta orain espero dugu urtarrilako, ja martxan jartzea. Halakoetan alkate eta zinegotziek ere bai lan handia edukitzen duzue, ez bakarrik proiektuak aurrera eramaten, baizik eta herrikoak lasaitu eta informazio hori pasatzen, ez da? Bai, hori lana handia da, ez? Badakizu hemen, gauzak ere ez diren nere gustura egiten behin ere, eta gero, pues, gauza askotan, ba, ez, debate izan debate handia izaten da, eta bueno, ba, ez, hor izan du da, movida pixkat, baina bueno, pixkat herri ere erakutsi behar zaio, bueno, azaldu behar zaio ze gauzak diren, ze nola diren, eta ze gauzak, claro, gertatzen direlako holako gauzak, pues, izaten da lana pixka gehiago, ez? Baina, bueno, nolabait ere egiten da. Gaur egun eskolan gutxi gora behera zenbat ikasle daude Iturenen? Ba, 70 inguru daude. Alde hortatik, erran daiteke arrakasta moduko bat ere sentitzen duzuela hainbertze familia eta haur herrian gelditu izanagatik? Bai. Jende gaztia haunitz bertan gelditu da, eta bertan bizi da, eta bueno, haurrak ere, badituzte, 2-3 haurrak egin dire gehienak, eta horrek, pues, ekarri du, pues, eskolako haurrak ere, pilo bat izatea, ez? Ituren, ba, adibidez, 500 biztanleko herri baten 70 haur, ba, nahiko kozkorra da. Udaletik laguntzak ematen dira edo saiatzen zarete alokairua herrian mugitu dadila, etxeen salmentetan ere bai esku hartzen duzu edo nola funtzionatzen du Iturenek kasu hontan? Erresa al da bertan etxeren bat topatzea bizitzeko? Bueno, herrian bertan badaude etxe zahar batzuk salgai daula, baina, guain, jendia gehiago tiratzen du gaztiak bere etxeko koxkor bat egitea, eta hola, ez? Eta adibidez orain ba, ari gara egiten plan berria, plan urbanistiko berria eri moldatzen ari gara, orain, mota egina da, ja aprobatua da, eta orain ja etorriko da hurrengo fasea, baina denbora puxko joan da, beste urte bat edo gehiago pasatuko da dena moldatzeko, eta orain momentu honetan egiteko, ez dago toki askoriken, ez dago lehengo planan, nahiko murritxa gelditu zen, eta ez dago aukerak egiteko, badaude aukerak, baina egin behar duzu aurrek ampliazioak eta gastu batzuk, eta aukerak guk udalatiken ahal dugun guztia ematen dio aukera egiteko, baina momentu honetan dago, ba, ez, prozesu hori bukatu arte, hori bukatzekin izango da aukera gehiago. Izango da, zergatik sartu dugu toki pila bat, ja etxe bizitza egiteko eta aukera gehiago emateko herritarrari. Imaginatzen dut plan horren gibelian ere bai, herria bizirik mantentzeko ideia egonen dela, ez? Edo ahalik eta gehien handitzeko zuek bertan geldituz. Bai. Bai, beti, hombre, guri gustatzen zaigu ahal den gehien guztia, jendia gehiena bertan gelditzea, ez? Eta, bueno, horrek herriari bizia ematen dio, eta handitu, eta, bueno, da hori ba, horrengatik plan berri honekin ja ematen badu aukera gehiago beti, errexeago izango da, ez? Zerbitzuei dagokionez, Iturenen zure ustez zer falta da? Ez dakit, momentu honetan ez dakit hola zer erran. Ba, adibidez, bankurik eta hola ez da, baina, bueno, bertan badago, ez, Donezteben, zerbitzu hori buruz, nik uste nahiko ongi dago dela. Nahiko Autobusak eta Ah, bueno, bai, badituzue? hori bai, garraioak, izan duzen plan bat ere, Nafarroa gobernutik eta hemen garraioa jartzeko eta hola, baina azkeneko, oraindik ez dago oso martxan hori, baina ez dakit, hemen autobusak ez dago hemen, ez dago lehen pasatzen dena da fabrikoko autobusa bakarra, eta ez da, hemen ahal den bezala moldatzen gara, eta hori da. Horixe dugu, horixe falta dugu, bai. Eta herritarrak normalean inguruan gelditzen dire lanean, kanpora joaten dira, zein da gaur egungo tendentzia? Bueno, hemen, herritarrak gehienak industria, hemen gehiena industriatik bizi da, ja, ez? Orduan, ba, Leitza, Lesaka, Legasa, Iruña aldera, Donostira, Kanpora asko joaten da, eh? Kanpora jende haunitzek. Bertako lanak egiten dutenak gutxi dira. Baina hala ere batzuk izan denda tabernan edo ileapaindegian gelditu dira. Bai, badire bertan negozio badituenak, horiek bai, badire bakar batzuk, eta labrantzatik bizi direnak ere bai, badire granja batzuk berriak eta badire eginak, eta badire, baina, bueno, baina gehiengoa industriatik bizi da, ja. Herrian haurrak aipatu du badaudela, badaude zerbitzu batzuk ere bai, eta aurten festi gabe nola bizitu dituzue data jakin hauek edo berezi hauek? Bueno, bestak, badakizu, beste tokitan bezala, bestak denak, ez da posible izan du egitea, eta herriko bestak, ez ziren egin, eta orain San Martinak ere ez da posible izanen, gero Joaldunen eguna ere egiten duguna ere ez da posible, eta bueno, ba, nola bizitu den, ba, azken finen beti beste tokitan bezala, bestak ez egitea horrekin, ba, beti gaztiak zerbait ere antolatu dute, ez? Antolatu dute hola, ba, bazkaritxo bat edo afaritxo bat egitea, eta beti beldur pixko batekin, ez, a ber zer gertatzen den. Hemen momentuan suerte izan dugu eta ez da inoz gertatu, eta ongi joan da, nahiko ongi. Eta bukatze aldera, Javier, Iturengo bisitari bati ze leku proposatuko zenizkion ikusteko edo ze leku iduritzen zaizkizu bereziak Iturenen? Bueno, Iturenek bereziena duna da Mendaur, ez? Mendaurko ermita, orain horra joateko nahiko urruti dago eta zenbait jendeak ez du posible, ez? Orain badago, pues, uran bidea hau dagona, hor paseotxo batzuk egiteko, eta horren inguruan, ba, ez badire gauz batzuk ikusteko, ez? Badire ikizulabe pare bat, pixka bat, moldatzeko beharra badute, orain moldatzeko idea dugu pixka bat horiek, eta gero, ba, bueno, orain lehen bazagoen presa bat ere, herrian, presa hura bota zuten, konfederazioni bota zen, ez da gure gustuko izan du, baina hala egin dute, eta bueno, hantxe ere jarri dire mahai batzuk, eta pixka bat esplikatzen, ba, triptiku bat esplikatzen pixka bat zer zen, eta hura ere bai ikusteko modu badago. Orduan, hiru txoko horiekin geldituko zinateke. Bai. Eta ixte aldera, Javier, zure ustez herriko alkate izatea eta herriaren agintari izatea lan erresa al da? Bueno, erresa ez da, ez, askotan, badire desizioak hartu beharrak eta, batzuetan nahiko zaila izaten da. Baina, bueno, hala bakar batek egin behar du eta momentuan ez zen inor aurkezten eta azkeneko elkartu ginen eta nolabait ere kanpotiken gestore batek egin baino lehen, pentsatu ginen gehaurek egitea eta, bueno, ez, erraxa ez da, erraxa ez da, zergatiken lana bada, lana herri txikia da eta jende askok uste dute, bueno, erraxa da, baina ez, lan asko da, nik egunero udalera etorri, egunero buelta batxo bat ematen dut eta beti badago zerbait ere, beti badago. Eta etorkizunean, Javier, zure burua Iturenen bizitzen ikusten duzu? Bai. Hala izatea gustatuko litzaizuke. Bai. Hemendik ez gara mugituko jau. Ederki, Javier, plazer bat zurekin mintzatzea. Mila esker emandako datu eta informazioengatik eta bertze bat arte. Bale, zuei, eskerrik asko. Eta Isidro Bazterrikaren etxera ere etorri gara. Egun on, Isidro, zer moduz? Egun on, bueno, ongi gera, momentun. Bueno, konta iguzu, Isidro, zu iturendarra zara betidanik edo hona ezkondua? Ez, ni beti, nik, betidanik naiz baserri hontako semea, bost anai ginen, eta bostik, hirugarrena naizen ni, ni gelditu nintzen baserrian, eta hementxe nago. Eta handiz aldatu al da zu zure haurtzarotik Iturengo herria? Iturengo herria bai, asko, aunitz, arras aunitz. Batez ere aldatu zen pista hau egin ziotelik, orduan aldatu zen hau aunitz, bizimodu hobea hartu ginen eta aldatu zen orduan batez ere, 46 zazpi urte. Orduan duela 46 zazpi urte imajinatzen dut pista txiki bat edukiko zenutela herrira jaisteko eta askoz ere mugatuago egonen zinetela, ez dala? Bai, horixe, bakoitzak bere bideak neuzka egun, karro bide bat denendako, min zazpi baserri gera, eta zazpi baserritik, pues, beti joaten ginen. Ailetu gara joaten eskolara neguan eta udan joaten ginelik 15, 16 haur, denak filan, oihuka, kantari, Gora etortzea gehiago kostatzen zaigun, baina etortzen ginen, eta hola joan zen gure eskol denbora, eta kasi gazte denbora ere ez, baina eskol denbora. Gutxi gora bera, garai hartan zenbat zineten eskolan? Nik pentsatzen dut maisu batekin egoten ginen 40 mutil, mutiko, eta neskak ziren aparte. Egoten ziren beste hainbeste, beste 40 ere andre batekin. Eta non izaten zen lehen Iturengo eskola? Iturengo guk beti ezagutu dugu, orain zentro salu dagoen etxe hori da mutikuna. Eta udaletxeako azpiko pisuan neskana. Garai hartan Ituren herria handiagoa zen orain baino, biztanle aldetik? Pues pentsatzen dut baietz, eh? Pentsatzen dut baietz. Orain ere goratua da, urte batzuk honak Ituren ari da goratzen, aunitz. Baina pentsatzen dut orain gain bat izango zela. Eta garai hartan Iturenen bizi zinetenak zertaz aritzen zineten lanian edo zein zen zuen ogibidea? Ha, gure ogibidea hemen baserrin lagundu, ahal da honela bizi, eta gero ja 16 urte, 17tan joaten ginen eta batzuk 15etan mendiko lanetera. No, ez bazen hemen bertan mendin lanetan ez baizon lanik, gehienak Frantzialdera, Gipuzkura, eta hola moldatu ginen 20, 24 urte, ezkondu arte, hor ibiltzen ginen eta ibili gara denak. Orden basoko laneko ohitura handia bazenuten Iturendik bederen? Bai, Iturendik min denak, denak. Bat emato berze Ameriketara joan ziren, baina gurea edadikoa denak basotara eta gehienek Frantzira. Eta basotako lana gogorra izango zen, ez? Ez zineten egunero etxera bueltatiko? Ah, ez, Frantzira, ni Frantzian ez naiz ibilia, baina nire anaia bai, eta ez, urte guziko, gehienetan, eta beste batzutan, ni Gipuzkoara Oñatin egon zan naiz 6 urtez, eta ilautien viaje bat, edo lehenbiziko urtean, igual urtean 3 viaje bakarra, etxera, eta hantxe egoten ginen. Ez que joaten ginen irabazi eta gainera ahorratzera, eta hori zen formula onena, irabazi eta ez gastatu. Eta lehen ere distantziak diferente ikusten ziren, ez dala? Distantzia joan, bai, horixe. Leheno, oain joaten zara Oñatira ordu batez, eta orduan 2 ordu ezin joan ez. Eta frantzikoak, bueno, luze. Italiko frontieraino joaten ziren baserriko eta nahiak eta. Eskola garaietako oroitzapen onak duzu edo Iturengo eskolan gogorra izan zen haurtzaro eta garai horietan eskolara joatea? Guretzat gogorrena izan du zen, joan eskolara 6 urtetan hasi, anaiakin, ba, egin gintuen anai zaharrenak eta barrideak eta nola ginen baserritarrak, joan maisuak eta erran sentaros, eta ez entenditu. Hori zen gogorrena guretzat, maisu hori ez ulertzen, ez entenditzen. Eta maisuak ezin zuen egin, euskaraz bazakin zerbait, baina ez zuen egiten. Orduan zuendako hizkuntza atzerriko hizkuntza batean ikastea bezala izan zen, ez dela? Hori, hortan gu berriz erdaran sartu zioten, gero hasi ziren telebistak, eta baina urte batzuk izan du ziren gabe, radio ere zerbait, baina kosta zaigun erdaraz ikastea, eta dena zen erdara, dena, dena, dena. Iturengo herritarrak gutienez euskaraz mintzatzen zineten etxetan? Bai, beti. Horregatik ez genuen deus entenditzen erdara, batez. Eta garai horietan eskolan imajinatzen dut hizkuntzaz aparte bertze modu bateko hezkuntza egonen zela eta bertze modu bateko ohiturak, ez? Bai, han disiplina gogorra zagon, isilik egon barro zela isilik, eskola ikasi ere egiten genuen, boz alta erraten dena, denak leitu, bo, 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 bakoitza bere hartan zen, eta baina bazen, hori, zuzentasun gogorra bazen, bere orduak eta errezu eta, sartu aurretik errezatu, bukaeren errezatu, eta holako gauzak ziren ordu. Orduan, eliza eta eskola ere aski elkartuak zauden, ez dela? Bai, apezan izaten zen maiz eta arek. Jo ez zuen egiten, baina tximiko egiten zueli besapitik, apezak txuti jarritzen ginen ongi. Segurua. Bai. Eta ondotik, basoko lanetan hasi zinetenean, zuk argi zinuen hortik lan nahi zinuela, edo pixket behartuta gan ziren basoko lanetara eta? Lanari joaten ginen, behar genuelako sosa, orduan zen dirua, pezeta, behar genuen dirua, eta hemen ez zagon. Hemen irabazten bazinen aste batez, hau udaletxeen dago pinu garbitzen matxetez, baina irabazten zinuen egunean 100 duro zen orduan, duruak, 100 duro, eta Frantziara joan eta erauzten al zinuen 2 aldiz gehiago. eta denak garata, eta han oso maite ez zioten guri lana egiten bainakigun, eta finak ginen, pentsatzen dut, maite zioten. Baina etxeko faltan ere botako zinuzten, ez dala? Ah, etxeko falta handia, baina hemen ere sobre ginela guazten ginen, hemen bazagola atxa eta ama, osaba bat, eta beste anaiak atzetik, eta hemen sobera ginen. Eta berak ere animatzen zuten, hala, joan behar duzu hemendik, hemen etxeo denendako, eta goazten ginen, eh? Hortan aldatu dira aunitz garaiak, ez? Gaur egun etxera higateko edo bueltatzeko joera handiagokoa dugu lehengo garaietan baino? Bai, orain gazteak, hombre, etxera etortzen die, dena egina ematen digu, orain batu aita eta amak ere kulpak, dena egina eta ostra usatu da gaztea. Eta lana ez duela egin nahi eta alperra diela erraten dugu guk, ez? Hola ohitutu gaitugu geonek eta orain zaila da buelta ematea. Ez da, hor nola da, baso mendin lanatako ere gazte lana badago, baina inork ez du nahi. Lan gogorrak dira horiek, ez dala? Lan gogorrak dire, batez ere lehenago. Orain ez dut ikusten hain gogorra, orain makinaria sartu da fuerte, dena da ordutan aitzen dire, baina da gogorra, bai, gogorra da. Baina lan bat da. Guk segitzen ahal ginen, gero behar duzu gorputzarek lagundu, ongi ibili zure indarretik eta sano egon bestela. Sasoiko, ez? Sasoiko. Hori, 40 urtetik gora, ez erraten du, eta denak egin gara, bildu gara ingurura. Eta ondotik erabaki zenun baserriko lanetatik bizitzea edo nola izan da zure esperientzia? Bai, 23-4 urtetan erran ziten aita eta ama, bueno, gu ari gaituk zartzen eta hemen behar digu bat, eta Andre Gaia banun orduko hiruritakoa, eta Andre Gaia ere gustatzen zaion baserri lanak, baserrin ohitu zen beti, eta ni erran ziten, eta bueno, hartu nun, anai zaharrena izaten da normalian etxeako orduan, baina gero ez, hi balio duk, eta venga. Eta hemen gelditu nintzen, eta aita eta aman arrimun umeak hazitugu, ongi, urte batzuk onak, orduan, lana gaixa egin, eskulana zen gehiago, traktore txar bat, eta gero joan gara pixka bat berritzen, traktore, makinariak, eta orain, orduan egiten genituen lau lagun lanak egiten dugu, igual, senar emazte bien arte erki denak, baina makinariakin. Oain montatu gara ongi eta gero ere erran nuen, aspaldiko urtetan erran nuen, ni neuk fabrika batera joanen, hau dagon bitarte, bizimodua badago, egin behar duzu egon, hemen eta gustatu. Bizimodua badago, hemendik sosa ikusten da, etxeak aldatu ditu, egin ditu, obrak egin, baserrik egin ditu, eta diru ikusten da, da egunero. Egunero 24 ordu, ez? 24 ordu, behar siestak eta egiten digu, baitu egun batzuk librek ere bai, baitu bere gauza onak, baina behar da gustatu. Afizioni pixka bat. Eta afizioi galtzen ari dela errango zenuke? Bai, haunitz. Batzuk hasi dire berriak, ikusita batzuk hasitzen nahi dire atxa eta aman apoioakin eta ba, aterako nak aurrera eta gero reforma handiak egin eta pixko makinaria gehiago sartu eta baina afizioz gutxi dire. Badire, bate beste, eta oso gazteak ere. Jo. A ber, suerte baduten. Eta zuen kasuan ze haziendakin egin duzue lan batez ere? Guk betiz ere lemizia hartan txerriakin eta behi gorri batzukin eta ahal den gutxiena erosi. Hemendik atera, hemengo lurrari tira, eta hortan izan dudu nietako sekreturik handiena, hor dago. Erositzen baduzu, zure diru badoazi. Etorri egiten dire esniakin, baina erosten baduzu arek eramaten du. Bertakoekin. Eta orduan lurra gutxi zagon. Inok ez zuen utzitzen belaia, dena behar gintun. Orain badugu aukera, lurra badago. Orain egin behar duzu lana eta segi, eta segi. Mendietan ta nabaritzen duzu gero eta zikinago daudela eta bideak galtzen ari direla, edo oraindik ere Ituruinen mantentzen dire? Ikaragarri, dena zikindu da mendia, gu azken baserritarrak gara hemen, eta ikusten dut gure mendia ardik ibiltzeko, ja ez dire on, ez, ez da, egiten du, urtero erreta hola. Baina ez da posible segitzea. Mendia ari da oso fuerte indartzen, batez ere arbola heldu da. Eta arbola etorriz gero biazoi utzi ezin da erre. Eta arbolak urte gutxi gabe hau arbolak hartuko du fuerte. Sasia lehenbiziko, baina gero arbola. Heldu da pila bat. Eta hor batez ere nabaritzen da bizi estiloa eta laneko ohiturak aldatu direla? Bai, seguro baietz. Lehengo ardiak garbitzen zuten mendia, behiak ere bai, oan behiek ez dute joaten mendira bat ere, ardiak oso gutxi joaten dire, Eta joaten badire buelta egin eta etortzen dire, claro, ematen digu, berek eman behar du esnea, eta guk eman behar digu. Osten dago, eta ez dute jaten, lehen otie jaten zuten behorrak eta behiak eta ardik, otea. Orain ez du inor jaten, eman behar duzu zuk moztu o erre, eta ez da posible, ez gara ailetzen. Gero nola garen guti, leheno baginen hainbeste baserritar orain gera hiru. Hemen Iturenen egongo gara bertze baserrikoak 4 edo 5. Eta alde hortatik udalakin edo saiatu zaten nolabait solastu eta pixkat gauza hauek bertze modu batean kudeatzen? Udalak orain arte komunalak garbitzeko eta eman du beti apoioa, beti eman du. Bai, aixa, permisuak eta aixa. Baina orain gero eta estuago dire, orain egiten dute partikularrak nok nahi duen erre, haren izenean egin eta ja zure kargo. Eta horrek pixko deskonfiantza ematen digu, aber, pasatzen bada zerbait eta gero eta gutxiago ai gara erretzen. Baina ez da hori, niretako da animaliak eta haurrak konparatzen ditut. Oraingo haurrak eta animaliak beratxak dire, ez dakite ibiltzen mendien ere. Pues ardiak berdin, behiak berdin. Ardi eta behietan ere nabaritzen duzu orduan diferentzia? Oraingo behiak ez badire kostumbratuak mendin lan jaten, ez dute jaten. Ez bada belagia, ez dute jaten. Eta nik konparatzen dut, haurrak ere jostetan ari zinen plazan mendian, ez dakite ibiltzen. Orduan horiek ere bai muturre findu dute. Haunitz, haunitz, haunitz findu dute. Zure etxean aipatu duzu ohitura egon dela baserriko lanetan eta aritzeko, eta zure seme-alabak ere bai badute halako afizioa nekazaritza eta abeltzaintzara. Nire seme eta alabak, alaba bertan bizi da, ez dauka, lagundu, bai, esku bat eman. Semeak ere fuerte, baina seme baitu bertze ofizio bat eta fabrika baten nahi da, eta nik ez dut animatzen, ez, segi. Hemen, hau gero hemen egongo da, baina ez, hau gurekin itzaltzen doie, eta afizio honi badute, baina laguntzeko. Eta gero behar da afiziotik aparte beste takto bat baserrin segitzeko eta gustatu. Orden, hemen egunero egunero ernatu eta konten egon, ez dala? Bai, ni egon, eta erran, ni hor beti joan dirua irabaztera, ez, hemen bazeok, oain, hemen, eta Andrea ere, bai, Andrea tokatu da, berdin, berdina, edo hobia, gehiago guainik, eta hori bi dire, bi lagun. Bakarra, baserri batin, ez nioke inori errango, ez zakela segitu, ez da komeni, ez da komeni bakarra egotea baserri batin. Beti behar da norekin kanbioa Bai, egin, ez dela? Andrea behintzat dagoela etxean, edo onduan, edo anai bat, edo bi lagun. Bat oso tristea da baserri, eta nun nahi ere, bai, claro. Bestak kontu aritu gara solasean lehen egoitzekin, eta aipatu daku, bai inautiak, errege bezperak, herriko bestak, horiek ere haunitz aldatu al dire urte hauetan. Bai, ikaragarri. Gure denboratan, tik, joan dela 20 urtetik ere aldatu dire. Plazako girua, joan plazakoa joan da ostatura, ostatu girua da. Gu ibiltzen ginen joan dela urte batzuk arte gustatu zaigu gabetan ateratzea, pareja bezala goazen. Gaur gaban, hemendik baitugu Zaldi, Zurroz, Labaien, denek inguruok gabatan ta. Plazara joan eta ez duzu jendia ikusten dantzan, musika ederra, ez da dantzatzen, eta gu gara dantzako jendia, dantzan usatuak, ustatuan trago bat egin nahitera tope eta kanbiatu, aldatu da hortan ikaragarri. Giro ederra, gazteak ongi pasatzen dute, baina aldatu bai. Eta zu falta botatzen duzu lehengo garaietako besta horiek eta giro horiek? Hombre, bai, bai, hori bai, bai, ikaragarri, ikaragarri. Eta retiru ere bai, ez dago retiradarik, eta gure ura zen goria eta oraingoa horraz diferentea eta erraten du, bo, hau joan duk, erraten dugu, hau joan duk. Iturenen herritarren artean beti egon da giro ona eta zuen arteko hurbiltasune? Bai, Ituren, Lasaga eta Amestik guk beti giroana. Aurtiz ja aparte dugu. Ahora barrio, beron bizia, guk berona, geu, be, beren kuadrilla, guk be kuadrilla, herri bere guk gara, denek herri bat gara, baino. Bai, giro Hor badago beti. diferentzia pixke bat. Diferentzia pixko bat Aurtizkoekin izan du da beti, beti. Eta gero inautiak ailegatzen dire eta denak kriston humorian pasatzen dire. Eta Zubietako, bueno, kontrarioa, baino ez. Kriston giroa armatzen dugu inautetan. Eta elkar behar dugu gainera, inautiak egiteko. Zuk aipatu duzu gurasoek gonbidatuta gelditu zinela Iturenen, baino bertzelare gaztetatik erabakia zenuen Iturenen bizi nahi zenula? Ah, bai, gure gazteko kuadrilla gutxi dire kanpora joan bai, baina bueltatu dire. Hau nitz, eh? Eta gero ondokoak ere bai, bueltatu egin dira. Eta lehengo zaharrak, Joan dela 300 urteko gainez kontatzen, guk orain ezagutu ditugunak, joan ziren Lasarte, Irun, horrata lana zegoen tokira, baina zenbat bueltatu dire, zenbat. Deken umeak hauniz dire Ituruenen bizi, Titundarrekin ezkondu dire. Claro, beti izan du da relazionia, herrira bueltatu dire, eta hori gauz bat ona izan du da, herria horregatik Ituren badakizu nola dagon bizi-bizi, haurraz eta dena. Orain eskola berria ere egingo duzue. Bai, guaino, a ber, guaino umea behar dire, pues badire, momentun umea aunitz dire. Zer uste duzu jendea bueltatu dela Iturenera edo gelditzea erabaki duela? Giro ona dago, zerbitzu onak daude, zer ematen dizue iturendarrei Iturenek? Nik uste herrira tiratzen dugula batez ere herri txikiko jendiok behun herrira tiratzen du gehiago ciudadekoa baino. Nik uste, horregatik bueltatu dire. Batzuk etorri dire maiz, eta gehiago bueltatu dire. Gutxi etorri denak, bat eta beste etorri dire, ez hainbeste, baina maiz etorri denak fin de semanatan o festatan, hola, eta inautetan batez ere etorri denak, hau bueltatu dire hala honela. Etorri dire, eta hori, nekintekoak oso gutxi joan dire kanpora. Ohitura duze herrien adin diferentetakoak eta elkartu eta trago batzuk hartzeko edo musikan aritzeko? Gu baserritarrak oso gutxi, batez ere ni. Beste badire, baina baserritarrak ez. Baserritarrak hor ezin dugu egon, porque ez da, han galtzen duzu eta hemen gure bai galtzen duzu bi gauz. Ez du pentsatzen, ez, hortan badago, herrin badago, zaharra eta ez eta batez ere inauteten gara, bat, peña bat, gazte-gazteak, haurrak hasita denak han gara, hori bai, inautetan ez dakit zer, baina unitzen gaitu. Tikigarri ongi pasatzen dugu, eta ni ere ezkonduta gero ere joan naiz oso gutxi, ezkonduta gero oso gutxi, kostumbria zen ezkonduz gero, inautiak, akitutuk irateko, azken eguna. Baina gero hasi ziren, gaztean arrimun, gehiago eta gehiago, gehiago eta gehiago, bueno, gure joan ginen. Eta oso ongi pasatzen dugu. Egun pare bat, claro, inaute denak ez. Baina bada jendia pasatzen duena ikaragarri ongi. Eta zu joariekin ta ibili ez zara? Oso gutxi. Oso gutxi edo bat ere ez, hola, herritez herri eta hola. Ni gehiago esan du naiz, mozorro eta musikakin lotuta, hor, jitokeri pixka bat. Eta mozorratzeko ohitura betidanik egon da? Bai, beti. Oraindik ere animatzen naiz. Bai, animatzen naiz eta zirikatzen dut jendia eta bat beste harritzen dire, bizio, bizio gau, sartuta baino perro. Eta nola mozorratzen zate hemen? Arronta isa. Bai, sombrero zahar batekin, aurpegi pixko tapatuz gero, hau niz larru zahar bat, edo, segun zer eramaten duzun ondotik, zer baserriko gauza den, no? Gu gehien baserriko gauza. Eta elkar zauntzen zate? Bai, plazara Egin dugun hor, ba, egin dugunaek justo. Egin dugun kuadrillora. Gero, batez. Gero batzuk bat pausotik, baina batzuk ere ez, eh? Badakite maingu egiten egun guzia eta ez da maingua eta badakizu, hola dela, ez da behar izautu akitu beste saltsa. Orden baduzue ohitura hori, ez, eta maite duzue ezezaguntasun horrekin jostatzea, ez dala? Bai, hori ikaragarri maite dut, eta orduan egiten duzu igual gauzak trebeo, eta gero esaten da gosari bat antzinetik egina, eta kadena erraten digu, kadena funtzionatzen du, aniz, kadenasek funtzionatzen du, ederki, eta animatzen da jendia ederki. Bai, urte haunitz egin du inautik eta gustura. Hemen inguruen etxe batzuk ere berriekin dire, eta Amezti inguru ere bai ikusten duzue bizitzen ari dela, edo Iturenen batez ere ikusten duzue etxe gehiago eta egiten ari direla? Bai, Iturenin haunitz haunitu da Ituren, eta bihar patu zutelakoz, tope bat etxeak ez zabalin egiteko, baina oraindik egingo ziren gehiago. Ba, gero patu zuten 10.000 metro behar ziela eta hortan joditu du jende haunitz, baina Ituren dago saltsa hauena. Baserrin, kanpotarrak batez ere. Bi ingurukoak, bi berriak kanpotarrak dire, hemen ere beste kanpotik, jubilatuta hona etortzeko ideaekin, arreglatuta hor daude. Hor goien ere bai, kanpotarrak. Fin de semana ari da gure betetzen. Eta badakigu nekazaritza lanetan aritzeaz gain, konkursotan ere ibilia zarela, ez dala, Isidro? Bai, ardiekin batez ere, lehenbiziko txerriekin, txerrikumeekin bola batin esplotazione txikietan, hor egoten ginen punta-puntan, gain guk ginen, manejoa ona zen, ume handiz atetzen gintun, eta zen, este hombre ha sacado tantas cerdas por año, hori zen. Eta hortan behar zion, ez polita, xerria ez polita, ardiakin diferente, ardia da itxura, holako hiriak, hortan ere ibili naiz, horra Amaiur, Uharte Arakil, eta ongi ibili gera, bai. Eta ardien lehiaketa hauek non ospatzen zenituzten? Ospatu, Amaiurrin, handiena hamargin egunaz urtetan egin da, aurten ez da egin asunto honengatik, eta Uharte Arakilin ere bai. Eta xerriena? Xerriena ez, xerriena izaten zen batez ere dena numero. Albeiteruak etortzen ziren, eta xerria ama honek ate ditu 10 ume, honek 12, du dena apuntatuz, berak ere bai. Eta gero Leridan, concurso de Lerida, por dor esaten da, de Lerida ate batek ginen premio bestera. Batzutan Nafarroan ere bai, beste batzutan Zaragoza, baina gehien bat Lerida. Halako premioa jasotzea ere bai ilusio eman beharra du, ez da? Bai, lehenbiziakoetan batez ere bai. Bai, oi, hombre, eta nondik nora, eta bai, holako txerriekin, eta zure gustura ari zinen lanin. Hemen txerriekin beti izan du hemen txerrik guti dago, bat ere ez, ez dago baserritan, bat ere ez, urroz bat, bi, Dunamenin beste bat, eta para. Baina jendia txerriekin gu beti izan defenditu gura ongi. Eta saldu egiten duzu hemengo harategitara? Ez, txerrikumea eramaten dute txarra dele, goi eta 30 egun tarte hortan, dena hiltzeko, dena txikietan hiltzeko. Eta mata denen hil, eta gero bera partitzen du. Hiruitar bat da, eramaten duena, arraztaoa edo hori, are biltzen ditu, eta arek Parisen ere jaten dire, hemengo txerria. Bai, eh? Bai. Badaukagu hemen 5 baserritar edo 4 5 izango gara, raza bat, eta hori sartzen da Parisen, Barcelonan, eta ederki. Orain ez, orain dago dena pixkot iztotuta, baina bai, euskal txerria eta hemengo txerria mezkla bat, oso ona da. Pío Navarro horretan diote, Pío Navarro horri xerrikime bat goxua jateko. Baina behar du txarra, eh? Eta zenbait xerri bat duzue? 25 bat ama, hola. Orden lan ere edukiko duzu haiekin, ez, goiz eta beiti? Ek ongi patu dire, parrilan daude, bere jaulatan, bere ongi daude. Lehen egoten ziren hemin, baserri, oain bizi gara gu baserrin beti, baina han egoten ziren xerriak. Eta orduan bai bazuten lan egunero kaso egin, eta umatzen nahi delik hantxe hartzen esperun, umiak kendu eta ez ez zapatzeko, ez lertzeko. Baina orain ez, orain arek txerriek lana patu ginen ongi, eh? Jauletan eta horla ITG edo horrek patu zigun, hola egiten baduzu lan erdia eta bai. Kontseju horik segitu diot beti, beti, eta ongi atea gara. Isidro, etorkizunean ere zure burua hemen Iturenen ikusten duzu? Bai, ni bai, ja. Ni bai, ni jubilatzeko instanteko, eta lehen baino lehen jubilatu, eta segi pixkat, egiten ahal duguna eginez. Andrea gaztexoa da, baina orain ere, baina lan haunitz egin gara, urte batzuz, eta orain behar dugu pixka bat. Zuek ere lasaitasuna Lasaitasun pixka bat. Gero baditugu hemen txikiok, ok hemen ditugu, okin konten gara, baina ematen dute be lan ere. Eta hori da beste ofizio bat. Hori dudik gabe, aitetxi eta amatxi ofizio ez da Bai, eta nire aita zenek erraten zuen, hau duk azken ofizioa, kaso. Eta egia da, eh? Hala izaten da. Ba, plazer bat izan da Isidro zurekin mintzatzea eta herriko bertze irudi eta ikuspuntu batzuk matia, beraz, mila esker. Bale, ez da zergatik eta nahi duzenen egin, buelta bat egin. Bale, ba. Bale. Inen dugu. Aio, aio. Tresenea ostatuan elkartu gara Egoitz Gorosterrazurekin. Kaixo Egoitz, egun on. Egun on. Konta iguzu Egoitz, zu bertan jaioa zara Iturenen edo hona etorria? Ez, hemen jaioa. Hementxe jaio nintzen. Eta konta iguzu pixkat, zure haurtzaroa nola izan da halako herri txiki batean? Ba, haurtzaroa ona, ez? Azkenin egun guzia etxetik kanpo erratro modun, lagunekin, beti jostetan, pues eskondite zela, o pila-pila, edo kadenita, eta azkenin hori haurtzaro haur batentzat hola, ez dakit, hiritan eta ia diferente izan, baina herri txiki batean hori da gauze politena, ez? Orduan, haur kuadrilla zineten, zuen adintxuak eta bazineten haurrak herrian? Bai, baginen. Azkenin gure kuadrillan beti adinku, gero urte bat zarragoa, bi urte zarrago, gaztegu, dena batera ibiltzen ginen, eta azkenin kuadrilla polita jostatzero eta ere beti politagoa da, ez? Eta Iturengo kasuan, herrian bertan zenuten eskola edo ondoko herriren batera joaten zineten? Ez, 12 urte arte herrin bertan, hemen badugu eskola, eta azkenin ja hemen bertan izaten ginen, ez, 12 urte arte. Eta eskolan, klasian adin berdinekoak egoten zineten edo adin diferentetakoak elkartzen zineten? Bon, klase izaten ginen, beti bi adinetkuk, ez? Gu urte bat zaharragoekin eta urte bat gazteagoekin. Eta orduan ja klase handia egiten zen. Eta ondotik, 12 urte betetzerakoan nora joaten zineten ikestera? Ja, 12 urte betetzerin ja joaten ginen Doneztebera, joaten gara denak hemendik. Ta aldaketa handia al dago herritik Doneztebera joaten zaretenean? Bueno, pixko bat da, ez? Egia da azkenin denak adineku joatekin ez dela hain handia handia ere, baina lehenbiziko egunetan beti lotxatuk eta gauzak gelditzen gara, eta nabaitzen da aldaketa hori, baina lehenbiziko hastin. Gero ja dena ja elkartu ez gero ja ez da nabaitzen ere. Herrian, zu txikia zinenetik orain arte aldaketa handiz sumatu dituzu? Bai, bastante. Azkenin lehen gu haurra gineli eta orain nahiko diferente da, ez? Baina egia da azken urtetan haurra eta jostetan da nahiko igualtxo, baina makina direla, mobila eta sartu denetik pixko nabaitu da, ez? Aldaketa hori. Haurrak ez dute lehen bezain bertze jostatzen? Guain badabiltzi azken aldin ja jostetan pilotan dela, futbolin hola, baina bai pasatzen zen igual ate eta ikusten zinula mobilakin o mobila ez bada juego horiek, ez? Nintendo dela o PlayStation eta hola, ez? Baina bueno, azken aldin ja jostetan eta bizikletan eta hola, eta bai pozten dizu, egia erran. Zure lagunen artean, kuadrillan, handitzek erabaki duzue Iturenen bizitzen segitzea? Bai, ja kasi gehiena bizi gara hemen, hola kanpora baten bat joan izan da, baina beste herri batera. Eta gehienak hemen bertan bizi gara. Errango zenuke Iturenek izaera berezia duela? Bai, herrikuntza bai. Igual kanpotik tortzen denentzat igual ez hainbeste, baina herrikuntza bai. Azkenin bakoitza bere herrin beti izaera hori du eta gelditzen da horren, ez? Baina bai. Eta zuk argi duzu edo argi izan duzu beti Iturenen geldituko zinela bizitzen? Bai, ni beti erran nun itxin, itxetien nintzela ateko, pareja arraututa itxin bizi, edo behintzat Itunan, ez? Hori garbi. Beste herri batera herri txikin bat baldin bada, bai, baino hiri batera ez nintzen joanen. Eta zuri Iturenek zer ematen dizu? Pues ematen dit handiz, ez? Lasaitasuna, egunero bizitzan, gero pues, mendira joateko aukera hori bertan badugulako mendia, kanpon ibiltzeko lasaitasun hortan, azkenin gauza honitz. Ituren herri txikia dela aipatu dugu, baino hala ere beti egon da kulturarekiko eta halako lotura bat, ez dela? Bai, azkenin beti izan da, pues, joalduna direla, gero bertsolari ere beti izan dire, musika, orduan beti nahiz eta herria txikia izan, beti izan du kulturarekin ikustekoa, ez, handiz. Joaldunak aipatu duzu eta zu ere joalduna zara, ez dela? Bai, hala da. Nola sartu zinen joaldun izatera edo nola izan zen zure esperientzia? Bueno, ni txikitan hemen haur guzti bezala dena joarik ikusi eta ja gogoekin egoten gara, ba, joari jo hartu, joari jo hartu, eskolara ere joaten dira joarin pausukin eta hola. Eta orduan ja 3 urtetako ja probatu nituen, ez? Itxin ere banun, 3 osaba jo zuten, eta gero egia da, ja pixko bat, 10 bat urte hola zulik, pixko bat utzi xamar do, uste, batzu behintzat, azkenin horre ere exijitzen du handiz, ez? Neke handitz, eta pixko bat sufritzea, ez, eta utzi, baina gero ja hasi nintzen egun batin, ba, jo hartu buelta ematero herriri inautetan, eta geroztik ja hasi nintzen egunero, egunero, inautan behintzat egunero jo behar nula, eta barrenetik atetzen zaizu, eta txikitatik ikusitakoa gustatzen dena, pues, hortxe, segitzen dugu. Ez da kanpotik ematen duen bezain erresa orduan joariak jotzea? Ez, ez, kostatzen da, ez, azkenin ez da gustatu ezkero erresa da, baina gerrin lotzen dizute fuerte, eta ez da 2 minuturo gauza bat, orduan ordu egin behar duzu horrekin, eta betire nekatzen zara, eta bai, ez da hain erresa, pisu gogorra da. Joaldunen gibelian ez daude bakarrik joaldunak, baizik eta jantziek egiten dituzten pertsonak, ez dala? Hori da, azkenin joalduna bai, joari jotzen duna ikusten da, baina gero horren atzin dago, pues, gonazpiko egiten duna, gero tunturua egiten duna, hisopuk ere egiteko behar da bat, azkenin hori dena hor dago eta nabaritzen da. Eta kasu hontan Iturenen nor arduratzen da lan horietaz? Bueno, tunturruk egiten lehen Felix ibiltzen zen, eta gero bertze emakume bat ere bai, guain badabile bertze emakume bat ere bai, Maria. Azkenin horien laguntzik gabe egia da, bai, joalduna jotzen duna dela, baina horien laguntzik gabe joaldun bat ez zela joaldun izango, ez? Tunturrurik gabe, azkenin badu atzetik bada kriston lana. Eta gizonezkoak eta emakumezkoak elkarrekin jotzen duzue edo nola funtzionatzen du Ituruenen? Bai, jotzen ahal du nahi du nahi jo, tortzen da, patzen da eta jotzen du, ez? Azkenin gizon emakumezkoa egia da lehengo garaitan joarire gutxiago ziren eta gizona bakarra jotzen zuten, baina aldatu da garaian eta Itunan emakume gizonak nahi dunak jo, dauki libre agertu eta jotzeko. Eta prestakuntzarako edo plazan elkartzen zarete inauteriak baino lehen, festa baino lehen, nola izaten da zuen? Ez, egia erran prestatu hola udan eta ibiltzen gara kanpora joari jotzea, aurten virusangatik dena kendu da, baina bueno, kanpora eta hola, eta gero bertan, ez, inauteritan eguna lehenagoko egunetan puxka biltzen dugulik, orduan, pues, prestatzeko ongi tortzen da, baina beti momentu momentuko, ez dugu egiten hola lehenagotik joka ibil, jotzen ibili, ez. Orduan eskolan ikasitakoakin eta gero egun garrantzitsutan jotzen duzuenakin ikasten duzu zuek ere, ez dala? Hori da, azkenin horre denak egun garrantzitsutan o errege bezperan bertan jotzi azkenin hori dena ongi tortzen da. Ze egun dire bereziek Iturengo herritar batentzat, Iturenen bertan? Bo, badire egun haunitz, ez? Berezina o egun handina da egia erran inauteritako astelehena, azkenin guretzat hori da egun handina, baina oro inauteritako egun guzik, joaldunen eguna irailako hirugarren asteburua izaten da gutxi gorabehera joaldun eguna eta hori ere haritz berezia, errege bezpera, bestak, baina batez ere inauteritako astelehena da berezina. Inauteriak zenbat egunez ospatzen dituzue ba? Berez dire 7 egun. Ah. Ez dire jarraien iken, segido ez dugu iken, baina bai 7 egun izaten dire. Eta hain herri txikien oraindik ere 7 egunak mantentzen segitzen duzue? Bai, eta orain segituko dugu, ez? Azkenin egun bat kenduko bazinon, nabarituko zen, eta dena triste egongo ginen, edo behintzat faltan botako ginen, eta orduan 7 egunetan behar da, bai edo bai. Eta egun bakoitzak badu bere berezitasuna edo nolakoak izaten dire bertan inautiak? Bai, bakotxa azkenin bere bexa, astelehena erran dizuten bezala izaten da handina, eta asteartea zubitarrentzat handina. Gu lasaiago ibiltzen gara, baina gero lehenbiziko osteguna ere 50 lagun elkartzen garela afaltzera. Hori nahiko berezia ez, lasai gaude, eta lehenbiziko eguna da. Gero larunbatan ja hor heldu dire indar guzi, beste egiteko, lehenbiziko eguna, eta hor egia da kriston beste egiten dela, eta gero hurrengo eguneko ajia ez da hainbertze nabaitzen hurrengo egunin ere besta delako, baina bai, gero igandia garai baten pixko bajatzea hasi zen, baina gero azken urteetan kriston indarra hartu du, mozorruk atetzen dire, azkenin, hola, asteazkena lasaiagoa da, eta gero azken larunbata ja herri kirolak egiten dugula herrikun artin, gero bertsolarik izaten direla kontu pagatzen dugu, baina bueno, bertsolari eta hola izaten da nahiko berezia, ez? 2 ordu horiek bertso raitzen, bazkaldu gustora. Eta inauterietan normalean herriko jendia bakarrik egoten da Iturenen edo kanpotik ere etortzen zaizue jendia? Normalki herriko ibiltzen gara otordutan eta hola, baina egia da beste egiten ta kanpotik ere etortzen dela, igandin ikustera kanpotik agertzen da. Orduan kanpotik ere etortzen da jendia eta ikusten du, ez? Bertakoa, astelehenin kristoin jende pila ibiltzen da, astearte zubita ere bai, eta gauza da kanpotik etortzen da ikusita hola, baina bestaz batzuk kanpotik gelditzen dira, baina bertzela herrikoa izaten da, zaharra gaztia dena batera. Aipatu duzu zubietakin batean ospatzen duzuela inautetako egun batzuk gutxienez. Ze harreman duzue Zubietako herriarekin? Bo, harreman ona, ez? Beti egia da joari jotzen eta pike hori izatea, pike sanua, ba, guriko gehiago dute, gehiago gara, hola, baina harremana hitz ona izaten da. Gero ibiltzen gara, pues, Zubitan egiten dugu bisita bat, Itunan beraiek egiten dute, Aurtizara ere joaten gara, Aurtizan egiten bai dute beraiek inauti gurekin batera, eta azkenin hiruetan ibiltzen gara, eta izaten da harreman hitz berezia, eta ona. Orduan zuen artean elkartzeko ohitura baduzue, eta aipatu duzu ere bai errege bezperan elkartzen zatela, ez dala? Bai, hori da. Azkenin errege bezperan egiten da astelehena astearteko ibilbidea egiten duguna, egun baten arratsa batin. Azkenin afaldu, bakotxa bere zubitarrak herriko ostatun, gero sozidan egiten dute Aurtizarra eta guk ostatun. Kriston jende pila ostatua dena betetzen da afaltzeko, eta gero haiek etortzen die zubitarrak joarikin, gerriko larrua eta joarikin bakarrik, honata, eta gero bueltan joaten gara gu harata. Aurtizan geldituz, eta egiten dugu bi egunetako ibilbidea, viajea, egun batin, ordu batzutan, ez? Eta gabaz. Bai, hori da, gabaz. Goizeko 3 aldera jarri joarik, eta gero goizeko 7-8 arte. Eta batzuk bertan gelditzen dena beste egiten dute, eta beste, pues, Joariren joaten gara, eta bertan trago batzuk hartu, besta, izaten da gauza hitz polita ikustero. Berexia izan beharra da, ez? Hain ordu txikitan joaria jotzen ibiltzea. Bai, ahitz berexia. Gauza, egia da, jo, erraten zu ez, gabaz, hauek erotu dire dola, baino egia da dela egun bat ahitz berexia, eta ikustero eta ere jendia hurbiltzen da, eta da ahitz polita eta berexia. Badakizu gutxi gora behera ohitura hau noiztik badagon edo ez dakizu arras argi? Nik ez dut ideirik, nik hola izautu dut, igual lehen gur jakingo dute, baino nik ez dakit ideirik ez. Hola izautu dugu beti, egia gu kitir aurra jotzen dutela atxaldetan, eta orduan beti hola izaututa ez dakigu hau nondik heldu den ohitura hau. Baina aspaldikoa dela ematen du, ez dela? Bai, hori da. Ni uste dut, pentsatzen dut aspaldikoa dela. Eta inautiak eta erreietaz aparte herriko bestak ere batuzu, ez dela? Bai, hori da. Azken hemen santua San Martin da, hori egun horietan ez da egiten besta, hor Aurtizan egiten dute bestak, baina hemen uztailan egiten da beti hirugarren asteburun, hor Baztandarren biltzarrekin batera, eta izaten dira egun politak, ez? Ze ohitura duzue herriko bestetan nahita nahiezkoak direnak iturendarrentzat? Bueno, itundarrentzat bat gaztintzat gau pasa egitea bai do bai, den egiten dugu. Gero ohitura ez, baino beti izaten da gau pasa egin eta joari jo barra, ez? Joari patu eta beti norbaitek patzen du joari eta buelta ematen dio herriri. Eta gero izaten dena ohitura, orain aspaldixo galdua, baino lehen izatzea ohitura zurra kapote egin, edari bat, eta gero herriri buelta eman azken egunin, bat bertziri bustiz. Eta ez zena bustitzen errekara bai do bai. Orduan hemen bustitzeko eta elkarri xirikian ibiltzeko ere ohitura baduzu, ez dela? Bai, kriston ohitura, ez? eta gero berua handitzen egiten badu, bazkaltzen ari garela, beti izaten da baten bat, hasten dena bustitzen ja bazkaltzea izela, ez? Berotua eta bat bertze ja bazkaritik bustitzen, baina ohitura on horiek azken urtin ez zen egin, baina aurten ez baita egin, baina lehen ohitura hori behintzat kontu denbora ona egitekin ahitz polita izaten da. Eta aipatu duzu irailan ere badagola joaldunen eguna edo egun berezi bat, ez dela? Hori da, joaldunen eguna. Garai batin nintzuten sortu zelik hau lehengo joaldunei omentzeko, eta beti izaten da baserritara inautetan ez gara joaten, Ameztia auzora baserritara, eta orduan egun hortan beti baserrita joaten gara, duela urte batzu ja bertsolari eramaten hasi ginen, baserri batzutan behintzat bertso botzero, ez, baserri guztietan, beraiek ere, beraieri ere eskertzeko ematen diguten gosaria, eta ohitura hori, besta hori izaten da ahitz poliki egunero besta. Iturengo etxeek ohitura handia dute herritarrei ateak irekitzeko? Bai, kriston ohitura, ez. Bai, inautetan ez da beste herri guztietan bezala izaten, pues, etxe ez etxe ibiltzia, baino joaldunen egunin, joari iraitu bezala ja atiak irekia daude, baserritan, gosari bat emango dizute, gero ikustera joaten azken herritire joaten da jendia, jotzera musika edo ikustera, eta haieri ere bai gosaria, eta kriston eskuzabala dire. Bueno, orden bestazaleak zatela erten ahal da Iturengo herrian. Bai. Eta gazte bezala aipatu duzun hontan bertan gelditzeko hautua egin duzula, nola dago hemen bizitzeko aukera, alokairua etxeak erosteko erresa da edo ez da hain erresa hemen bizitzen gelditzea? Bueno, alokatzeko etxe handitzik ez dago, ez? Azkenin badiren etxe gehienak jendia bizi da, eta ez dago, ez? Gero saltzeko edo baten bat edo badago, eta ongi izan ez gero aukera behintzat, gero bizitzeko eta lasaitasuna baduzu eta hola, baino erran dizutena, alokatzeko eta alkilatu nahi bazu, pues ez dago hainbertze etxe igual bertze lekutan bezala badela, baituzula kriston pila nahizuna alkilatzeko, baino izan ez gero eta hola norbait horri ez gero behintzat lasaitasuna eta hori beti badago. Hala ere, Iturenen bizita lanera gateko gutienez autoa behar beharrezko izango da, ez, adin batetik goiti. Bai, edozein lan ere joan behar dunak, hemen lana hola ez dago, ez dago fabrikarik, holako, ja behar du kotxea bai edo bai, ez. Eta gehiena, pues, azkenin Iruñara dela, edo behintzat Donestera autobusa hartzeko behar duzu ja kotxe hemen, mugitzeko ja behar da bai edo bai kotxe, edo bertzela norbait eramateko behar duzu izan. Hala ere, saiatzen zate hemen gelditu nahi duzunak bizitzen inguruen lana arpatzen edo ahalik eta etxetik gertuen? Bai, hori egia da dena saiatzen dela etxetik hurbil, gero zaila da, dagoen egoeran eta hola etxetik hurbil jarrautzea, baino. Bai, saiatzen dela gehienak ahalik eta hurbilena, ez? Gero bentatara ere joaten da jendia, orduan ja Donezetik baduzu kotxea, baina behintzat saiatu lehenbiziko aukera ahal den hurbilena, ez? Gero egia da, pues, gehienak urrutigo egiten dugula lana, Doneztebetik urrutigo edo hola, baina bueno, saiatzen gara hurbila arrautzen. Zer da Iturengo herrian gehien faltan botatzen duzuna? <coughs> Bueno, ni gazte bezala eta hola, pues, kirola egitero eta hola, frontoi bat itxia dagoena, ez? Plazan badugu plaza bat, baina irekia, eta orduan, pues, euri egiterin ezin dugu pilota nahitu, o futboli nahitu behar bazu frontonin pixko bat, edo hola, ja joan behar zu Aurtizara, frontoik dira, edo bertzela ja Urroz edo hola, ez? eta hori da batez ere, hola, gazte bezala ni behintzat falta botatzen dut fronton bat. Eta zerbait azpimarratu beharko baldin bazenu Iturenetik, zer azpimarratuko zenuke? Pues aistin erran dizutena, ez? Badela, pues, beste egiteko egun klabe horiek, gero lasaitasuna, egunero ostatu bat bazula, egunero joaten zara, pintxo jaten altuzu, eta gero, pues, mendira ere bai, hemendik handitzea errate hiria, baino egia playara nahi badugu joan, ordu erdi hor dugula playa, Donostia joan nahi badugu 40 minutu zaude, Iruñera ere bai, hori daukin hurbiltasuna hiritatik, ez? Herrik hiri izan, mendia eta baduzu, baina playa ere daukizula bertan. Eta erran bezala espero dezagun etorkizunean ere zuk hemen itea zure kabi eta zure xokua. Bai. Plazer bat izan da Egoitz zurekin Ituren pixket hobeki ezaguntzea. Mila esker. Zueri. Eta bertze bat arte. Bai, bertze bat arte. Maribi Elizaldek bere etxeko ateak ere zabaldu dizkigu. Egun on Maribi, zer moduz? Egun on, ongi, zuek ere bai. Ongi gara, ongi gara. Ederki. Bueno, konta iguzu, Maribi, zu bertakoa zara, iturendarra edo hona esposatua? Ez, hemen jaioa etxe honetan jaioa naiz, eta beti hemen bizitu naiz. Eta zenbat anai arreba izan zate zuek? 3. Garai hartako ez zineten anai arreba haunitz, ez? Ez, ez, ginen, 3 ginen, bai. Eta garai hartan Iturenen nola bizitzen zen, ze ohitura zinituzten eta ze egunerokotasun? Hemen bizitu ginen 4-5 behi izaten gintuen, eta 3 eta hogei bat ardi, xerri pare bat, itxin azitzen gintuen, eta olda askuk, eta horiek etxekuk denak izaten gintuen. Eta bizi ginen. Familiakoak etxean aritzen zineten denak lanian? Denak lanin. Anaia gero handitu zirilik, joan zirin Frantzira, mendira lanera, eta gero handik ja Ameriketara joan ziren bi anaiak, eta gelditu nintzen ni atxekin, kanpo lanin, atotxire banun, atotxi bat bagenuen, erek ere laguntzen zigun. Bai. Garai hartan arrasoikoa zen aitetxi, amatxi eta osabekin bizitzea ere bai, ez? Bai. Ja. Nik osabekin ez nun zandu baino, atautxik eta amatxik eta zandu nituen, bai. Eta denak etxe berdinean bizi zineten? Dena berdinin, bai. Eta ze ohitura zenuten gosaltzeko eta bazkaltzeko eta elkartzen zineten edo? Ah, bai. Desayunatzen ginen, desayunatu nahi oroitzen bino bazkaldu denak elkarrekin, eta afaldu ere bai. Garai haietan ez ziren gaurko menuak izeten, ez dela, Maribi? Ez pentsatu. Zer jaten zinuten? Pues jaten genuen, potajia, hori izaten genuen beti, patata salda dela, banabarra dirila, eta ilarrak, eta normal jaten genuen, gero xolomu esaten genuen, hura igande hontako, xistorrek ere bai, hori besta esaten genuen igandetan. Orden, garai haietan igandia egun berexia zen, jateko orduen ere bai. Bai. Eta nor ibiltzen zen sukaldean zuen etxean? Ama esaten zen. Amatxi ere bai, baina amatxi baino gehiago esaten zen, gero ama. Ja. Ta zuri ere erakutsi zatzun sukaldeko ofizioa? Bai, baina ni beti kanpun zandu naiz. Nola nere atxekin, gero ezkondu nizen, eta nere senarrekin ere beti kanpora. Bai. Eta txikiek zinetela, eskolara elkarrekin gaten zineten neska eta mutiko edo bakotxa bere aldetik? Ez, geun eskola baguntun. Neskak baguntun herriko etxean, han aparte, Izaten zen neskan eskola, eta mutikuna berri zen oain medikun kontsulta da, hor zaten ziren mutikuk. Eta eskolara kontent gaten zineten edo beldurtuek? Ez, kontent. Ni beti kontent, eta nire anaiek ere bai. Irakasle onak tokatu zitzaizuen? Bai. Den horietan maestra bat egon genuen Narbartukoa, Inozentzia, ora gien egon zena, bai, oso maestra ona zen. Imaginatzen dut etxean euskeraz mintzatuko zinetela. Ah, bai. Eta bai. gero eskolara gan ta Han erdaraz. Ta bai. bazagon zuretako gogorra izan zen, zaila izan zen ikestia? Ez ba, txiki txikitiken nola 6 urteetan hasitzen ginen eskolan, pues, ja. Eta neskak ohitura zinuten gero mutikoengana gateko hola rekreoan ta libre zinutenean edo bakotxa bere aldetik? No. Denak geun aldetik, bai. Eta zer erakusten zatzueten eskolan garai haietan? Pues, lehenbiziko hasi ginen oain bezala, geun librukin, A, E, I, O hori ikasten, eta gero ja hasi ginen adinekin, beti sartu ginen ja matematika, ez da hori, haitu ginen, bastante estutu ginen orduan, demoreteko. Eta ikasten zinuten josten ta halakoak ere bai? Baitere, bai. Etxeko ofizio erten zitzaion horiek? Bai. Ni benuen lagun bat, aurtizan, bai nik hasiega egiten zuen, bino, eta antzin horten itxungo elizan harrapatu nun terranion, Mari Carmen, bai nik hasiega egiten aldo noanik eta ez, erran. Bino, itxungo intxun mantelak eta, bai, gauz politxek itxungo intxun. Xarmantak. Bai. Desayunatzeko ere oroitzen ez, nire zerbiltekin nola ingo inun mantel txiki txiki batzuk mahaireko. Bai. Orduan beti bazagon zer egina eta zer ikasi, ez? Ikasi, erakusten. Bai, bordatzen ere bai. Eta gero eskolatik buelta eta lanera. Lanera, bai. Gurasoei laguntzera, Laguntzera, haziendekin ta. haziendetan, bai. Eta zure etxeko baten batek etxetik kanpo egiten zuen lan edo? Ez. Denak etxien egiten genuen. Garai hartan antzeko izanen zen etxe guztietan, ez? Bai, geixo denak berdintxo bizi ginen. Eta noiz hasi zineten Ameriketara gateko idea horrekin? Zuek izan zineten lehenengotakoak edo nola izan zen? Ez, baziri lehenago ere joanak baziri, lehenbiziko hemen, bueno, nire sortu txiontik joan ziren lehengo zarrak Argentinara. Ah, bira. 5 senide. Bai, eh? Eskrituretan hor daude. Patzen dute, nola joan ziren 5 senidik, nora eta dena. eta gainera, nik beti ikusten tristia, guratsuk pagatu zioten, hori, patzen du eskrituran, bia maritima. Ara. Dotiteko. Bira. Eta seguro nago gehiago ez zirela bueltu zanen. Pagatu zen zioten viaje hori guratsuk, bino betiko Betiko bai, joateko, betiko ez dala. joateko gixajuk. Bai. Baina garai haietan hala Bai. izaten zen, ez dala? Hala izaten zen. Ja. Hemen gosia pastu zinuten? Gosirik ez, fantasirik ere ez. Justua, ez? Justun bizitu ginen, bai. Beti izan dugu ohi ez bada talua. Taluk ere, osea, jaten ginen talua, anitz jaten ginen. Xingarrekin dela, gaztekin dela, hori gitxin izaten ginen, xerri hiltzekin, pues urte guztiko xerria izaten ginen. Bai? Txistorrek eta denak kontserbatan patzen ziren, hortxe bizitu ginen. Eta Ameriketara zure etxeko gaztenak zuen anai arrebak gati erabaki zinutenean, nola hasi zen edo nor berotu zen? Triste, lehenbizika anai zarrena joan zen, bai. Ta pena. Soldadotik eskapo bezala joan zen, bai. Ara. Bai. Zu nahi soldaduin, ta, bueno, Ana Mari Mari nuain haitu dut hil dela gaizua. Bai. Bai, pues are paperek egin zkion, ta ura joan zen lehenbiziko. Ura ibiltzen zen, ez? Bai, Papera ura eta zen, bai, egiten. bai. Eta garestia zen Ameriketara gatia? Orduan ez naiz oroitzen zenbat gusta zaionek ere egia errateko. Bino joan zirin, eta ba, kontent zirin. Bi anaia joan Bi anaia, bai, bi anaiak. Lehenbiziko bai joan zen, baina gero joan zen bertzia, gaztena gero urrirun joan zen. Enero joan zen zarna, eta otubren joan zen bertzia. Eta biek leku berdinera? Eta ez, leku berdinera nausi berandoko, baina leku diferentietan patu zuzten lanin. Bai. Eta gurasoek pen hartu zuten? Buah, gure amak eta ez zuten ikusten zaion beti tristura bat. Bai, anaiak, Joan eta gero. Eta nola solasten zineten haiekin? Orduan, kartaz, dena kartaz. Dena kartaz. Ailetzen ziren karta handiz etxera? Bai. Eta Eguberrituko eta batzuet hor, hori, bere aita eta amari bialtzen zioten kuadro batzuk ikeragarri politxak. Badut kuadro bat Eguberrituko seinalia. Eta gurasoak beti kartan esperuan. Esperun. Haiek ez zekiten igual irakurtzen baino. Jo. Bi horiek, bai, nire atxa... Bazekiten irakurtzen? Nire atxak ongi, ama gutxiago zakin. Baina atxak oso ongi zakin, bai. Eta zuk ere pentsatu zinuen noizbait Ameriketara joatea? Ez, ez, behin ere. Bakarra nere gizona nerekin hasi zeliken, zagon prestatua joateko Kanadara. Hara. Bai, bere anaikin eta bertze bi zubitarrekin. Eta hintzen gibeltu. Bai, zubitarra bat bakarra joan zen, han dago hainiken. Hura bino, gero, beti edukitzen zuen bere xirrinta hori, bai. Eta nere anairi ere erraten zion, eta gero bere anaia bat bazunan, eta hura etortzeliken, gero umia galdu gintulik erran zuen, joan behar dugu, joan behar dugu, eta bale, joan ginen, prestatu ginen, eta tarte hortan amatxi xar bat ailetu zen Argentinetiken, eta erran nion, baita guain zein behar dugu honekin? Paperak egin beharko ditugu, seguru eta zerbait egin beharko. Eta kasualidadia gu martxatzen ginen fetxetan ailetu zen gexua, eta ni gelditu nintzen areri paperak eta egiteko, eta berak martxa egin zuen. Eta zenbat denbora egon zen Kanadan? Ez, hau Kalifornira joan zen. Kalifornian. Hau Kalifornira joan zen nere anaia. Bueno, nere gizona. Bere anaia Kalifornin zen, eta Kanadara ez zen joan, mendira behin ere. Azkenean Kaliforniara. Kalifornira joan zen, eta gero jardinero zen anaia, tintzisten ardiak erosi eta ardi tropo bat bat zuten, han, sosa hau deixio edo gehiago egiteko, eta gero nik hemen eskazandu nuen, eta erran nion atxerita, pues, joan behar nula, gizonengana, atxa, bueno, neskakin. Eta atak erran zitzen, ni joateko baina neskatzu nula eramen. Eta hemen utzitzeko lana izan nuen. Bai. Gogorra izango zen. Badakizu, kontent joan nintzen eta kontent etorri nintzen. Han pasatu nituen 4 hilabete, eta ni banakin neska, berek hori erraten zuen hango temperaturak eta trafiko eta avionak eta ez zela, hobe zela neska ok hemen eta bale, bale. Eta hala neska hemen utzi eta martxa egin nun. Bai. Eta han lanian aritu zinen? Eta jardinetan aritzen nintzen laguntzen pixkot, baino etxeko lanak egiten eta ekin, ja, 4 hilabete pasatu nituen, oso gustura, baina oso kontent joan nintzen, baina oso kontent etorri nintzen. Seguro. Bai, neska Han dena diferente. Neska koskortua. Bueno, hemendik fotografia egiteko gortzen zioten. Bai, Isidro Natxa Manuelekin eta fotografika badauzkit. Ja. Eta zu gan zinenean, harpatu zinuen mundua Ameriketan arron diferentea zen Arron hemengoa. diferentia, bai. Joan eta aireportuko ailegadora eta gero hango zerak eta gero kotxik ere bai ikaragarrizko eta gero etxera joan eta telefonua momentutik momentura eta erraten nuen, ama, Espainin ez gineke biziko hemengo gastuekin. Eta hola beti hori gogoan iruditzen nuen, bai. Eta haragan zinenean pentsatu zinuen momentu batean hantxe bizitzen gelditzea? Gurasun kargo nizen ni. Ez ezin nizen gelditu inoltere, bai. Orduan zu Oain, zenekin. urte batzuk bai, inen nituen, beti erraten Bai. urte batzuk, gustora, baina betiko zinun, porque aita eta ama zauden ere zai gelditu ziren, osea, nahiak erran zieten, zu gelditu behar zu hor, eta bale, bale. eta Hala osea, izaten zen lehen ez hala zala? izaten zen, bai. Tokatzen zenien tokatu. Ja, bai. Eta ondotik bueltatu, eta herrien nola ikusten zinuen giroa gazte zinela? Bazagon herrien gelditzeko ilusioa, jendea kanpora joaten zen, izan Ameriketara edo bertze ondoko herritara. Bazirin bastante gazte hemendik orduan denboretan joan zirinak. Bai, batzuk tortzirin, badiri han geldituk ere badiri, bai, badiri, eta oso diferente zen lehenago, ja. Baina gaztiak hemen orduan elkarrekin ta erran dugune inabetuetan ta elkartzen zirin, ta orduan ere bion besta egiten zuten, bion modura. Eta emakumeak ere bestara atratzen zineten? Ez, no, ez. Emakumeek ez zen joaten, oan joaten den bezala. Inautitan eta bazkaltzera eta ez. Eta zuek non zauntzen zenituzten bertze herritako jendiak eta neska eta mutikoak? Bai, bestetara joaten ginen. Ah, bestetara bai, bestetara inautetara ez, baina bestetara bai. Ez, erran nahi dut, inautitera herrin ustatora ez. Baina bertze herritan zaten zeliken bestak eta Zubitan, Elgorgin, Donestun, joaten ginen. Eta nola joaten zineten? Batzutan oinaz, eta bizikleta zutenak bizikletan, eta eskuinunak oinaz joaten ginen. Ja. Kuadrillan joaten zineten? Bai, kuadrillan ibiltzen ginen beti, beti. Eta kantari joaten zineten bai, edo nola? konten bai. Bai, ez dala. Oi, oi. Ja. Lanakin eta gero normalian. Lanakin eta bai. Eta lehengo bestak nola izaten ziren, Maribi? Lehengo bestak izaten ziren, pues, ez ziren oain bezala zaten. Orduan, atetzen ginen goiztan, eta beste egun batin, pues, eguerdiko mesera joaten ginen, handik torri, eta gero bazkaldu, eta bezperak ere esaten ziren elizan, arrosarioa, eta arrosariura joaten ginen. Eta behin arrosarioa entzun ezkero, ja libre ginen, pasiuroko eta, ja. Lehen orden elizakin ere bazuten. Bai. Ez orain bezala, ez dala. Ez zegoen orain bizin utzia ez. Orain Ja. gauziek aldatu dira Aldatu nabaritzen dira, duzu. aunitz aldatu dira, bai. Eta inauteritan emakumeak atra ez? Ez. Baino Gero hasi zen hemen hola kuadril bat, hola emakume inak, neskatxa inak eta hola bestitzen eta hasi ziren. Eta gero nik oroitzen izena izan du ziren Lehenbizkuko hola, bai, ikarri, majo egin zuten urte hartan. Eta gero ja, denak hasi ginen geun airera. Batzuk gehiago, beste gutxixo, baino niri gaine gustatu zait ikaragarri, bai. Orduan eskertu zenuen emakume horiek hasi izana. Bai, ja. Eta herrikoen artean beti giro ona egon da, harremandu izan zate Bai, bai. Arront ongi moldatzen zerin, ja. Aurti izan egiten zuten bion aldera. Eta Lasaga dau, Lasagarrak eta Itxundarrak berriz zen elkarrekin. Bai. Horren aurtitzekoak pixka diferente. Bai, ek ja pixkot badute bion zera. Bion auzua edo bion herria bezala, ja. Ja. Eta zuek inautetan ta, ikusi dugu argazki batzuk lehen batzuk sombreroekin eta ibiltzen zinetela, eta nork bestitzen zituen inautetara atratzen ziren joaldunek? Joaldunak bi eurek, bion etxetan izaten zuten, izaten zituzten bion arropak orduan, eta joarik utzi izaten ziren. Eta joarik zirin etxetan, ematen zikioten gaztiri, gaztik ez zuztenak hola joaldun izateko modun, utzitzen zkaion, ja. Utzitzen zkaion, eta Eta gero ttunttunetan nork egiten zituen? Ttunturruk orduan ez dakit nok egiten zituen egia errateko, baino zapel batzuk bai, hola sombrero txiki batzuk egiten zituen itxunan, graziosa deitzen zaion Andrierek, zun. Zubialdeko herriko etxean bizitzen zen. Bira. Bai. Arek, egiten zituen, eta nik bat badut sombreroaren fotografia, anaiakekin ateria, bai. Eta zuk baduzu ohitura edo bazinuen ohitura halako sombreroa jartzeko edo normalean mutiko bakarrik jartzen zituen? Orduan, bueno, emakume hori ez dakit hori nik uste sevillanaz eta hola bestitu ziren urte hartan, eta gero labradores ere bestitu zan dukatu diri, ja, baino, nik ez dut zandu egia errateko hola, ni mozorroz gehiago zandu naiz, tapatu gabiltzukoa. Hemen ohitura handia dago tapatzeko ez dala? Tapatzeko ez izautzeko ahal baldin bada, bai. Eta zu ere ibilia zara horrela? Bai. Ja. Eta ondotik erabaki zenun Iturenen gurasoak zaintzen gelditu? Bai. Eta hemen familia edukitzea. Bai. Ezkondu nintzen, eta gizona ere joalduna azaldu dut. Ah, bai? Itxundarrekin sartu zen, bueno, bai. Orden gustora ibiltzen zen iturendarren artean. Ikaragarria zen joaldun kontentzaten zen, bai, inautitan. Afizioa bazuen. Afizio ikaragarria, bai. Eta nabaritzen duzu orain herria txikitu, handitu egin dela, aldatu? Ez, Denboretukutik handitu egin da, bai. Gaztiak ere orain oso gaztik sartzen diri gaztetan. Orduan zaten zen, ez dakit, 16 urte, 18 bat urte edo hola zaten zuten, han sartzeko gaztetan. Eta lehen Iturenen ze ostatuta denda bazauden? Haunitz. Bai. Orduan bai. Orain baino gehiago. Bai, pentsatu. Orduan bazen errekaldia. Han bizi dauen Felixi. Hura ostatu izaten zen. Nik ezautu dut. Gero tienda Landernia. Eta gero Piuñin ere oain ostatu izan du zen, oain ez dago bino. Bai, eta Maista Matia, Xondinia, hori ostatuk ziren denak, ja. Eta joan zenia tienda koskorra esaten zen handia joan zen. Hor belak eta denak egiten zuzten. Bai, eh? Bai, belak eta denak egiten zuzten itxin. Garai haietan erosketak denak herrian egingo Herrian, ziren. bai, bezkin inorat, ez zen kotxerik ere orduan. Eta Donestebera eta jateko ohitura bazenuten? Mandatu egitera? Bai. Ez dut uste. Lehen dena herritik. Lehen dena herrian egiten zen. Bai. Eta mediku eta dena herrian Mediku ere zenuten? baguñon, mediku herrin, mediku itxia intzuten, Elgorri, Zubitek ditunak. Eta medikua hemen zaten ginen, eta apeza ere bai, herriko hori, eskolak ere bai bagintzun bertan. Osea, itxuna, farmazia ere ezaten zen. Ah, Nik bai, ez nun eh? izautu, baina farmazia, bai. Zaten zen itxungo palazion. Ko etxia ondu hartan zaten zen. Bai. Orden erten alda Ituren bizitzeko leku xarmanta zela ez dala. Boladetan, oain baino gehiago, osea, gauza zerra nahi dut, hola, tiendaz ta ostatoz ta herriko ostatu ere bai, herriko ostatu ere, ja, bertokuk izaten zuten. Eta frontonian ta jostetan ibiltzen zineten Bai, maiz? eskoltik ateri eta hor zaten ginen geon, ja. Eta orain herrira begiratzen duzunean, nola ikusten duzu herria? Kanbiatua. Ja, oain eskolek egiten ere ari gera, ari diri, eskol berrik egiten. Eta zer da gehien, hola, aldatu dena zure ustez, edo gehien diferente ikusten dena? Diferente ikusten dena, zer erran dizut, pues, oain, hemen, bueno, lehen ere egiten ziren apostu behiekin, harria tiraka eta zaten ziren aizkorak eta lehen ere, eh? Bai? Bai. Eta bertsolariak ere ibiltzen ziren hemendik? Bai, bertsok ere esaten ziren, ostatutan, ostatun, esaten ziren orduan, bai. Inaute garaian ta? Baina lehen ere esaten zirela beste politak eta ni fotografitan dauzkit, osea, hortik dakit, esaten zirela, bai. Besta xarmanta. Xarmantak esaten ziren denboreteko. Eta zu, Maribi, etorkizunean ere hemen bizitzen ikuste duzu zure burua? Gero? Bai, hemendik urte batzutara hemen ikusten duzu zure burua? Bai, hemen nahi nuke. Ez banatu eramten Lizondo aldera. Baina ahal baldin bada bederen Ahal baldin bada hemen nahi nuke, hemen nahi nuke, hemen nahi nuke ia, bai. Bueno, Maribi, plazer bat izan da zure etxeko ateak zabaltzea eta pixka bat denboran gibela titea, mila esker eman diguzun datuengatik. Ez da jaus ere, ez duz eskerrik eman berri jaustan ere. Ba, bertze bat arte eta Nahi zuen arte. Ikusiko gara. Hemen egoin gara, atik zabalik egoin zaintuzue. Eskerrik asko. Ari, ez da zerenekin. Eta dagoeneko programaren amaierara iritsi gara. Gaurko hontan lau pertsonen eskutik eduki dugu Ituren ezagutzeko aukera. Bakoitzak bere ikuspuntua eta bere bizipena kontatu dizkigu eta halaxe Iturengo oroitzapen eder batekin goaz. Espero dut zuek ere oroitzapen polit bat edukitzea eta herria hobeki ezagutzeko gogoa piztu izana. Bitartean ongi bizi eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.